Saio hau Tolosako Peugeotetxeak 2008 kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Eko begaztago astirik Beti presak ganora barik Vuelta eta vuelta eldu bezinik Begisek beti laino eta Txekorra errede zute, noiztik entzaudete hemen txekorra prestatzen? Ba, prestatzen, aurrena sua prestatzen deo, goizeko zortzitan gelditzen geha, sua zortzitarrik aldea hola pizten deu, eta aragia gutxi gora bera amarterrik aldea hola sartze deu. Amarterritatik an, ikuste zua, iruak eta iruterdi die, ba, ordu ezkeo sutan dago. Zein da txekor on bat prestatzeko sekretua? Sekretua, ba, bueno, hemen onduan dituten esperientzeko gizona esate dute, brasa honain beharra dola. Sua auki behar du, baju, ezin du, ba, bueno, bezuneak eta ez zeotea, eta, bueno, sekretua da, pazientzia, aragia moitu, gora bera, alde batea, bestea, da, bueno, gehien ba, pazientzia aukitzea, bai. Zuek zendi elkartek uzeate, hau noiztiken prestatzezueo, zemat urteak ez zue hau prestatzea? Ba, gaur hortaz itziten haitu geha, eta bueno, leheno beste erabat eiten zen, baina nahu gutxinez berroita mar urtetik gora goaz. Berroita maika, berroita ma bi urte izango dira, hau iten hasi zala. Siguru ez gaude, baina bueno, hor generazio asko haitu dira lanean, aurretikan. Asko ez daude gure artean ja, beraiei de omenaldi bat eskaini nahi nieke. Beraien jarraipena gehalako gu, ez, baina bai, berroita maika urte izango dira ja, dagoeneko. Jende asko ikustea bazkaltzen, zema pertsonantzako prepara ez dute? Hemen gutxi gora bera daude 180 pertsona. 200 ondo juteko dena normalen 200 laun behar izaten die. Duda daukagu dena kapaza izango dien jateko ala ez. Ja apustuk badaude, hemengo erdia ez dutela bukatuko, bukatuko ote duen, bueno, ikusiko da, baina 200 laun behar izaten die bai. Bueno, gaur txekorra prestatzen aritu zeate, zeare bai, saltzietare indezute, ze saltza presta dituzu? Bueno, hemen bazkari hau berezi izatea, ze hasten da aragia jaten, aragitik hastea, eta orduan aragi errea jateu lehenengo, eta ondoren jateu piparra da bat, eta salda bukatzeko. Saldi prestatzeko, zeo ze bereziko botatza aldi dozute, o piperra da, amengo piperrak izen da, zeo bio izango, ez? Ez, ba, bida, Ibarrako piperraik ez dugu ibiltzen piperra da iteko, baina, bueno, salda iteko 40 kilo aragi ibiltzea iteu, eta geho aragi hoi txikitu, aragi gozi hoi, eta botatzea hoi piperra da. Noin, festatan barne erauta zaudete, ze pentsatezu auta gero itia? Gaur, haber, 7-8 galdea ze gara iten bukatze den, da... Gaur permiso haukat, juerga iteko, eta orduan afal ondoren juerga txoa. Bueno, ja, txekorra jandezute ezen mauzku da. Espeziala txekorra. Zeuki... Deu nogoen txunetako bat. Zeuki berdu txekorra bere puntu neoteko. Ondo gobernatu. Eta... Zarritarra ona eta geho txekorra ondo gobernatu. Txekorra izo ze berezik botatzea li jozu? Ez, txekorra behar du janona. Belarrona, alpapa, da gauzek eta pentsue, berrazioak, be gauzek, goizeti hasi da gau erte. Buruen neurona bakarra, bat laina nahikoa bakarra, aurbegi zentzi... Txekorra ze mozko da hon? Oso hon, da? Eta ze euki behar du txekorrak, oze puntutan egon behar du txekorrak ona egoteko? Txekorra zen beharko, txekorra behar du aragi ona izateko ondo jandako. Eta asko erreta ala gutxi erreta? Ez, gehi erreta txarra ez dakit, baina ondo
Inbarea, gehi inbarea. Zuek esan duzu asko etortzea dela, noiztik etortzea da etxeko urjate honen da? Gu, ba, 40 urteo, eh? Zei zentzen den, lehenak etortzen, o lehenak preparatzen, o hauetakoak? Zaten, lehenko preparazioetan eta zuek egon zineten, ala... Gu jatea bakarrik etorri gira. Zue beti hobeto ez, jatea prestatzen baina. Lehen bizikon txarra egon bazan, gehi ozkin etorriko, baina etortzen zeitze dugu.